Atxaldeon, ze martxa? Hori osazioak hemen. Ikeragarri, venga, venga. Iunai, Esan. enteratu nok, dokumentala bat egin duzuela, gure zirkoa dokumentala. Bai hoxe, oain ikusiko du, ez bakarra algara, parra, gure lan hori, baizik eta atzen zer da onera ikusiko du, Horrela, petit komite esaten den bezala. Denak ongi moldatzen zaten, famili bat bezala zaten. Famili itzera bile dozu eta egia da azkenen famili bat bihurtzen dela, bai hoxe. Baina ez diak ere entzun alere. Bai, ez dago, Ez dago, denak igual itzute lana. Ez dik inork entzuten. Atxo, gerriko minek izaten die. Ez dut uste inork asmatzen dunik besoko mine, gerriko mine edo arraultzetako mine daukete ez montatzeko. Ada da. Karka, airen dikoa. Ez montatzen hasi zau. Madre que lo parió. Bai, hartia mesez. Kalitatezko zehau zer. Hau zer da? Lehitzan, kristona izea eta euria egiten dut, dena aire joaten da. Ikusten alde. Presupuestoa bukatu jaurtengo, Aizu, Platon daude, Iker, Joseba eta Sua. Nik pentsatzen du dokumental horretan aterako dela ikusiko dugula, baina spoiler txiki bat bezala, nolakoak dira beraiek kamaran atzean. Mira, egia da Sua hemen ezautu dut. Eta joder, egitan, ze erresa, ze goxoa, ze erres gurenagana, etorri den guregana, ze erres akoplatu den gurekin. Iker, ni askotan harritzen dago Ikerrek, ze almena dauken, dena, baina dena behar den bezala eramateko. Eta gero gaina, asko kezkatzen da artistetaz, nola dauden, asko kezkatzen da jende animatzen, borondatea, osea, zuerre da. Eta Joseba? Eta Joseba, Joseba bede, itxurez ematen do, ez dakit nola esan, hotzagoa igual, ez da. Joseba ez dotaztu, nontzen, lorreixon, ze besarkada eman ziren. Gutxitan ematen jo, Joseba gutxitan, gehiago mame erdie. Eta, boiniken goan dut. Behitu ze politia. Eta gero, nahi Iker egiten, guztain kantari azten den esate bateako. Bai. Badauk ez zera fijazio bat, agudotara joteko beti. Begira. Bera azten da, ya veo que siempre te he querido. Aizu, nahi, nik beti izan dut kapritxoa, zirko lan egiteko baita ere. Leku askotan lan egin dut zirkoan. Zuk egingo atzen idaken eri casting txiki bat edo. Bai, hoxe. Bueno, nahi ni pres nago. Ze pinta dio? Ez, payaso, leitzako payaso. Olako pelukakin? Bai, castinga, nervioso neok. Abesti bat badot? Venga. Eta niri jarraitu. Nik iri jarraitu. Horren ari ora, aurre batzea. Zer moduzi? Uste bino beki. Bai, ikusten aldiak zuen zirkun lanean. Bai, baina bat gauze bat. Bai. Findu arratzeu pixko bat. Bale. Baina pixko bat, Pixka bat desafinatu bit. Behon deikela. Aizako nahi. Ei. Atala gustatzen zak beti, baitare musikarekin bukatzera. Bai. Ire gustoko kanta bat. Gauze txatinen dio. Venga, bota. Emanaldiak kantu oso ederrakin bukatzeu. Bai. Eta nien hain gustora egoten izenan ere zirkuko familiakin. Eta gaur zurekin ikeharri gustora egon nahi. Poste. Bada bate estribilan esaten duna, zure ondoan pozik bizi naiz, hortaz ez dizut agurre esan nahi. Hoixe jarriko ini. Bai? Baiga, hortxe dijua, bota. Bizaki! Zure ondoan pozik bizi naiz, hortaz ez dizut agurre esan nahi. Aiz horion txubiotza, zure ondoan. Bai, pozina, venga! Udalerria ondorean dona. Iepa! Eguzkia orgoian bai ala. Beti zure ondoan, pozik bizi nahi.